Olatz Otalora naiz, eta Algortan bizi naiz. Hau Joel Englundekin egindako jolas moduko bat da. So a work colleague who speaks constant. Bera Suedian bizi da eta elkarrekin egoteko modu bat zen. So much that the majority of employees find the person awkward. Even the boss has acknowledged that this person speaks loud. Hemen egiten dut lan, orain altzari gehiago dago, baina lehen bastante utxik zegoen eta etxe honetara etorren nintzenetik, hemen egiten dut lan. Orokorrean narrazioa interesatzen zait, ez bakarrik literarioa edo figuratiboa dena, baizik eta baita be gauzak nola eginda dauden esaten duten formak edo gauzak. Estudiante sentitzen naiz. Momentu batean hunkitzen nauen zeo zer edo egiteko modu bat deskubritu eta nire erara frogatu nahi dut. Adibidez, sekuentzia bat errepikatu, o material ezberdinen kontra jartzeak irudi oso batean izan dezakeen eragina, eta errepilikatzeko beharra sentitzen dut, o erretratatzeko, ikasteko. Hortaz, nire lana definitu beharko banu, esan nezake beste baten prozedurak asumitzeko saiakerak direla edo. Eta tartean nire espiritua o nire zera sartzeko nahia hor resistentzia egiten duelarik. Ariketa unibertsitatea bukatu arte, ni kontestu edo testu inguru oso babestu batean bizi izan naiz. Erreferentziak edo erreferente kultural eta artistikoak nolabait kontsagratuak ziren. Ospetsuak, seguruak. Beranduago hasi nintzen bestelako erak eta moduak deskubritzen. Ezberdintasuna zen nire realitatetik hurbil zegoen norbaiten espresioa zela. Eta niretzako horrek erabat aldatu zuen munduarekiko neukan begirada. Espero duzuna, ametsak eta horiek. Desego kortu nindun, erabat, eta etzen atsegina izan, baina beharrezkoa zen. Imaginatzen dute, nera bezaroaren trantsiziarekin edo zer ikusia daukala, uste dut. Bimila hamairuan unibertsitatea bukatu bezain pronto, erakusketa batzuk antolatu nituen Bilbon. Nik uste dute jendea ezagutu nahi nuelako. Garai horretan bideoarekin frogatzen egon nintzen, batez ere, nera bezaro berantiar horren sentimenduan edo pertenentzia baten bila, agian. Agian ere espazio propio baten faltagatik. Estudioak izan ditut, baina egia esan naiz inoiz guztiz ondo moldatu.
eta nahiago dut etxearen pribotasunean lan egin. Orain adibidez, neguan zehar marrazki serie batekin egon naiz lanean, lau tamainako eskaiola xaflak dira eta barrutik metalezko zare bat daukate ez apurtzeko. Uste dute agian batean eskulturak berezkoak dituen zenbait ezaugarri agerian egon daitezkela edo, baina azken batean hitzako ariketa hauetan behintzat eskala arazo guztiak marrazkiari dagozkionak dira. Bi 2016an erakusketa bat kudeatzeko gonbidatu ninduten eremuaken harriak programan parte hartzeko. Eta bertan nik uste dut herri baten kultura esparruaren beharrak eta artista gazteen behar izanak aurrez aurre jarri zirela. Eta konpatibilidade arazoak gaintu beharrean seinalatuta geratu ziren. Esparru publikoaren eskakizunak eta norbanakoaren beharrak aurrez aurre edo. Eta agian ez genuen gugandik espero zena bete edo guk espero genuena lortu. Baina asko ikasi genuela uste dut. Eta momentu horretan nolabait artearen aldarri pedagogikoan interesa izaten hasi nintzen. Ez hainbeste artearen hezkuntzan baizik eta prozesuak berak erakus dezakena. Nola behartzen gaituen gauzak diren horretan ustera edo erakustera. Damua. Arteak baditu komunikagarritasunaren berezitasun batzuk, ezintasunak eta mugak eta nola transmititu behar badira ere, agian ez da behar, ez dakit. Inés, vida. Gero hau eskatu zidaten hain zuzen, arte hezkuntzaren esperientzia batean inguruan idazteko eta, enintzen kapaza izan. Baina saiatu nintzen idazten eta halako momentu batean ipuin labur bat idatzi nuen. Lagun batek kontatu zidan behin asto baten heriotza eta irudia grabatuta geratu zitzaidan. Eta uste dute asto horren irudikapena edo erretratua egiten saiatu nintzela. Él me pide que mate. Kalostra arte eskola esperimentalean parte hartu nuen. Eskola Donostiko Santa Teresa konbentuan zegoen eta garai horretako memoria bat da. Eta Santa Teresaren figura hartu nuen eta nolabeteko testu apokrifo edo sasi historikoak nahastu nituen apropiazio moduko bat eginez. Lo que lo hice por ti. Gerora hortzi da zerua irrati eleberria izango zenaren lehenengo kapitulua da. Vida. Inés, vida. Nik uste dut artearen esparruan aritu denen edonork daukala itzulpengintzaren ganako nolabaiteko interes bat. Medio batetik bestera egiten den traslazioa dela eta representazioarekin zerikusia izan dezakena. Blanda. Baina hortik aparte egia da, azken bolada honetan poesian eta literaturan ematen diren itzulpen lanetan arreta berezia jartzen ari naizela. Así yo sé. Hasieran aipatu dudan kopia horren arira, nolabaiteko baimena edo bidea ematen duen teknika delako. Zeo zer berriz egiteko lizentzia bat
que está hizkuntza, sentada kultura o pertsona bakoitzak berezkoak dituen limite edo berezitasunetatik abiatuta. que la piel blanda que tú me... Adibidez duela gutxi eskatu diate Dae Handi Prima poetaren olerki bat euskarara itzultzeko. Bienan emango den erakusketa baterako. Paraseltxo.